bakatek esan duen moduan, getxo referentia da, kulturan, izan da eta izango da. Gauzak ondo egiten dira, ondo egiten ari dira, eta nik esan manuke horren erroduna euskagun profesionalak direla. Kulturatzean eta kultura arloan lan egiten dutenek, lan bikaina egin dutelako orain arte. Baina horren aurrean, hausnarketa behar da, ardurak hori eskatzen du. Hausnarketa egin behar dugu, eta hausnarketa horretara hori egitera, hainbat faktorek edan baitu. Alde batetik, Manolek esan duenez, azpiegitura berriak izango ditugu, bezeriaren nahiak ere aldatu egiten ari dira, kontsumitzailea aldatu egiten ari da, kultura munduko kontsumitzailea ere aldatu egiten ari da, ingurua ere aldatu egiten ari da, eta lehen ez da bakarrik getxo eta norberaren herria, kulturaren zentroa erdigunea, baizik eta eskualde osoan dauzkago azpiegitura berria eta garraioak egiten dituen eman dituen errespasunak ere hor badauzkagu. Eta beste alde batetik, eta ez azkenengo adalako garrantzi gutxien daukana, kultura berak daukan impacto ekonomikoa, eragina. Aisialdiren ikuspegitik kanpo, beste ikuspegi desberdin batzuk ere badaude, eta kultura eragilea da horretan. Tresna da, eta nik esango nuke gehiago momentu honetan, krisiari aurre egiteko ere beste tresna bat ere badela kultura. Beraz, momentu egokia da horrelako osnak eta horrelako plan bat martxan jartzeko. Horretarako, Getxoko udalak lehiaketa bat atera zuen bere garaian, eta Kultiba Enpresa Bizkaiterrari esleitu zitzaion lan, bi fasetan, gauzatu egingo dan lana. Lehenengo fasea, irailean hasiko da, lan saio batekin, galerriko hainbat kultur eragilek hartuko dute parte fase honetan, eta honetan hasierako egoeraren diagnosia egingo da, bai barne mailan eta bai kanpo mailan. Eskaria, eskaintza, joerak, ekoizpena eta bar luze bat aztertu egingo dira horretan. Eta bigarren fasean, Imanolek esan duen moduan, datorren urtearen hasieran gauzatuko dana, bertan zehaztuko da kontzeptualki Getxo Kultura 2012-2016 proiektua. Eta zein izango dana. Kulturaren sustapenean ildo eta zer estrategikoak finkatu egingo dira eta lehenetzi egingo dira, egin beharreko egitasmoa. Proiektuaren esparru eragia ere finkatu egingo da. Abian jarri beharreko egintza planak zehaztuz, egituratuz eta diseinatuz. Ez dugu astu behar ere, Imanolek esan duen moduan, lan honek bigarren esparru bat ere badaukala, Getxoko kultura ekimenerako berriztatzailea dana, eta da impacto ekonomikoaren neurtzea, ez da izango fasez epealdi bardinekoa, urte osoa hartuko duelako, Getxoko programazioaren programak egitasmo gehienen neurketa eramango duelako aurrera.